Egin behar genuen, baino azken orduko mezu bat jaso dugu, WhatsApp bat zehazki, halaxe bidali digute Meltxor, Gaspar eta Baltaxarrek, eta zuekin partekatu nahiko nuke haiek bidali diguten mezua, bale? Baimena ematen baldin badidazue. Bueno, kaixo Jon, ze moduz zabiltzate azken aldian? Gurasoak, aitona amonak ondo? Hala espero. Urtero bezala urtarrilaren 5ean iritsiko gara Donostiara. Dagoeneko urrutik entzuten ditugu danbor eta upel zaratak. Eskola askok hasi dituzte zuen danbor festa maitatuaren entseguak. Dena prest izango duzue ziurrenik, 15 egun besterik ez dira falta eta. Mezu honek helburu bakarra dauka, eta hauxe da: Donostiako haur, gazte, heldu eta familia guztiak lasaitzea. Badirudi eguraldia aldakor datorrela eta akaso euria lagun izango dugula kabalgata egunean. Baina ez kezkatu, benetan igual du zein eguraldi egiten duen, geuk geureari eutsiko diogu eta. Bai geure etorrerari, auzoetako bisitei, kabalgatari edo zahar egoitzetako bisitei ere. Eguraldia ez da arazo izango eta denak egingo du sano-sano aurrera. Hiri honetan sekulako eskarmentua duzue horrekin gainera. Danborra jotzen duzue euriazpian, txistorra jan, traineruak itsasoratzen dituzue, kaldereroek kazolak jotzen dituzte, inude eta artzaiak dantzan jartzen dituzue, eta su artifizialak gaua argitu egiten dute. Geu ez gara gutxiago izango ba. Keinu egin nahi diogu horri beraz. Horregatik guztiagatik, urtarrilaren 5ean goizeko 10:30etan Kontsti enparantzan dagoen udaletxe zaharreko balkoira aterako gara. Zuen festa nagusia hasi eta bukatzen duzuen leku beretsuan. Urtarrilaren 20ean euririk ez egitea eskatu duzue gainera. Hala bedi. Horren ostean, hiriko auzo eta kaletan zehar murgilduko gara, ohikoa den moduan, poz handiz eta gogotsu gatoz. Besarkada donostiar guztioi. Bueno, hauxe da, Errege Magoek bidali diguten mezua, eta ondo entzun duzuen bezala, urtarrilaren 5ean, goizeko 10:30etan, Meltxor, Gaspar eta Baltaxar Konstituzio enparantzako udaletxe zaharreko balkoira aterako dira. Ondo adierazi duten bezala, urtarrilaren 20ean geure festa nagusiari hasiera eta bukaera ematen diogun leku beretxoan. Hantxe egongo dira beraz, goizeko 10:30etan eta Jose Lontxos txarangarekin, egingo diegu harrera. Bertan lehenengo, agurra egingo dute eta ohikoa izaten dan bezala, auzoetan, hiriko auzo eta kaletan zehar bisitari ekingo diote, eta zehazki goizeko 11etan hasi, Hernani kalean hasiko dira, hemen Rolls Royce batean sartuko dira, eta egingo duten ibilbidea hauxe izango da. Hernani kalea eta gero Altzara joango dira, Harria parkera. Ostean Intxaurrondora, Sagasti Eder plazara, 12:30 inguru Martutenen gasolinera parean, ordu batak inguru Loiolako Herribereetan, ordu biak hogei gutxi inguruan Sert plazan Antiguan, eta azkenik ordu biak eta laurden hementxe izango ditugu Donostiako udaletxeko balkoian. Beti bezala bazkaltzeko eta deskansu hartzeko tartea izango dute, ordu betetxo inguru, eta 3:30etan hasiera emango diogu harrerari? Nahi duen orok aukera izango du erregea hautatu, ze halaxe hau, antolatzen ditugu ilarak, Meltxor, Gaspar eta Baltaxarren ilarak izaten ditugu, eta nahi duenak harrera egin eta gutuna ere entregatu dezake. Urtero ere, egiten dugun bezala, zeinu interpretea izango dugu, beharra duen horrentzat ere. 5:30etan itxiko da harrera eta gutunak entregatzeko denbora hori, eta arratsaldeko edo kasu honetan iluntzeko 6ak aldera, 6etan, 5 karroza abiatuko dira hiritik zehar, Meltxor, Gaspar eta Baltaxar agurtzeko. 5 karroza izango ditugu, esan bezala 3 errege magoena, bakoitza bere tematika eta bere, gaiari eutsiko diona, buru handien karroza bat ere izango dugu, eta baita ere, Jose Maria eta Jesusen, karroza, hau da jaiotzaren karroza ere izango dugu. Eta hau guztia beti bezala, animazio mordoaz lagunduta joango da. Konparsen laguntza izango dugu, baita ere txutxu trena, eta nola ez, oso maitatuak eta estimatuak ditugun suhiltzaileak ere izango ditugu, ohikoa den bezala, kabalgata ixten. Eta, errege magoek mezuan adierazi duten bezala, 3 egoitza edo helduen egoitzetan ere harrera egingo dute, eta behin kabalgata bukatuta eta opariak banatzen hasi baino lehen, egoitza horietan zehar ere bisita egingo dute. Como decía, hemos recibido un WhatsApp por parte de los Reyes Magos que anuncian que ya se están acercando, que ya están escuchando desde lejos el ruido de tambores y barriles, porque son conscientes de que muchos niños y niñas ya están en sus escuelas ensayando la tamborrada. Y que por ese motivo ellos también querían hacer un pequeño guiño, un gesto, y que querían asomarse al balcón donde damos comienzo y final a la fiesta del 20 de enero en la ciudad. Entre otras cosas porque nosotros hemos pedido dos cosas a los Reyes Magos. La primera es que no llueva el 20 de enero y la segunda es una novedad que queremos introducir en esta edición de la Tamborrada, pero que os la contaremos si es que el 6 de enero los Reyes nos traen el regalo que hemos pedido. Bueno, por todo ello, a las 10:30 vamos a realizar ese primer encuentro con los Reyes Magos en el balcón del viejo ayuntamiento de la ciudad, en la Plaza Consti, acompañados de la charanga José Lonchos, y de ahí en adelante ya, como es habitual, comenzarán su tradicional recorrido por las calles y barrios de la ciudad. Comenzaremos a las 11 de la mañana en la calle Hernani, está aquí enfrente del ayuntamiento, y desde ahí comenzaremos ya una ruta que comenzará, o que seguirá al menos en Altza, en el Parque Arría, seguirá en Intxaurrondo, la Plaza Sagastieder, bajaremos a Martutene, pasaremos por Riberas de Loyola, también por el Antiguo, por la Plaza Sert y finalizaremos aquí en torno a las 2:15 en el ayuntamiento. Escasa hora para que puedan comer y descansar, y a las 3:30 comenzará la recepción y la entrega de cartas a los tres Reyes Magos, que como soléis, bueno, como ya conocéis, solemos organizar esa recepción en tres líneas para que cada niño o niña, o persona también adultos, por supuesto, puedan elegir a su rey mago favorito. Algo que durará hasta las 5:30, porque a las 6 daremos comienzo a la cabalgata. Cabalgata que este año también contará con 5 carrozas. Carrozas de los tres Reyes Magos, que acompañan también la carroza del nacimiento y la carroza también de los cabezudos. Una cabalgata que suele estar animada y acompañada por múltiples charangas, comparsas y demás, también del tren chuchu y, como no, por si tenéis dudas, los bomberos también nos acompañarán este año cerrando la cabalgata. Y como decía, una vez finalizada la cabalgata, es costumbre también que los Reyes Magos visiten centros de mayores y así será también esta edición. Por lo tanto, esto es lo que nos han anunciado los tres Reyes Magos, que se van a acercar a la ciudad, que quieren hacer un gesto a nuestra fiesta, que en 15 días ya celebramos, y otro de los apuntes que nos han dejado es que también les gustaría visitar, una vez que repartan todos los regalos, la exposición que actualmente está en el Museo San Telmo del Fondo Galarza, porque les encantan las fotos antiguas de la ciudad para ver cómo avanzan y hacen crecer las ciudades. Esos son al menos los deseos que nos han trasladado los tres Reyes Magos. Eta hemendik aurrera, zalantzarik baldin baduzue, zeuena da hitza. Eta zalantzarik ez badago, festetako lankideek, kariño handiz ekarri dizuete, roskoa, ez dakit krema edo nata dan. Nata, bueno, pues nata, nata, niri lehorra gustatzen zait. Ba, bueno, hortxe ni bezala, hortxe daukazue roskoa, partekatzeko. Eskerrik asko guztioi. Listo. Voy a hacer los honores, lo voy a dejar aquí, ¿eh? Tiene haba, así que anda.